Oh, santísima. Bai, ama Virginia naiz. Munduari mezu bat ematera nator. Polita, mensaje importante nahi, xamargo jazu, ne terrenotan azaldu zeta. Ze hostia jok, ne lurretan agertuek ama Virginia. Mirari baten lekukoak izaten ari zarete. Miraria, beste honek mugak errespetatzea da, zea, mugaria lekuz aldatzen ibiltzea, egun saltu osoa. Quietos, ta kurriture! Mesedez, bak eta maitasun mezu bat zabaldu nahi dut. Tok pake eta maitesuna! Lucia, oskoia moztu eta zintzire jarriko izkiat. Entzungo didazue behingoz! Entzun nire mezua. Agertu naizen leku honetan tenplu bat eraikitzea nahi dut. Santutegia handi bat, bidriera dotore eta guzti. Arantzazukoa bezalakoa. Ja. Bakizu, gauzak ondo behiratuta, nik uste... Ikarrazoi. Bai, ire terrenotan azalduek. Ez, baizea, ikarrazoi ire lurra ituk. Ez, ikusi ondo. Zendundo, beira. Ez, ba, ne lurra gonean joitu gementxe. Ez, ba,